Bai. Atzaldeon eta ongi etorri danoi. Dakizuen bezala, gaurkuan, berez atzo izan behartza, baina Mutrikoko udalak herriko zenbait komertzioekin batera, abenduan hasiera eman zitzakon entxufatu herriko komertziora, Gabonetako kanpainari eta azken txanpara iritsi gara, eta bi bizikleta elektrikoen zozketaren momentura iritzikea, hain zuzen ere. Lehen esan bezala, atzo izan behartza, baina argi arazo batzuk etontzian, gaur ere pixka behan dutxua zikia ere bai orgabiz, konpontzen eta, baina, nahiz da pentsatez zuen bizikletak aitorretan eretzako diala, ia gaur itxen dugun zozketa. Izan ere pilua izan dia, hilabete hontan, herriko 52 establezimentuta banatu dian boletuak. Eta orokorrian oso horrakastatu izan da ekintza. Hala ere, balorazio zehatzago bat eitzeko, Mutrikuko udaleko kasu hontan alkatia esto, porque fiturrea junta, berez aurtxikan atzo nahi gendune, baina ezin izan zan, baina hemendo aitorritza eta behi emango diot hitza. Hori dek. Atzalde hondan hoi, eskerrik asko, honetorri zeaten hoi, eskerrik asko, pantalla atzian zaudeten hoi. Marijek esan duen bezala, hemen ez do trukua, nahi esan guretzat bizikletak esatia, baizik eta, atzo arazo tekniko batek ginen, gaur ere hasiera baten arazo tekniko batekin hasi gea, konpondu da, eta, zozketa martxan ipenik egu. Gaur, urtarriak 18, eta, aprobetxatuko leuna da, lehen balein, Mutrikoar guztioi, urte berri ona opatzeko. Pozgarria da ere bai, kanpaina hau martxan jarri, eta lortu dian emaitza onak plazaratzia. Esan bezala, oandikan ez dakau datu zehatzak, baina, gero aurrera emango dut pixkat esku artean mugitzen den datuan emaitzak. Aurten ere, azkenengo Gabonetako kanpaina hontan, Arturen formatu esan da 2019 urteko formatua, zozketatuko ere bi bizikleta elektriko, eta bertan pintzen ginen mensajia bezala, gure asmoa esan da, udaletikan, Mutriko entxufatzia eta entxufatu herriko komertziora. Kanpaina hontan, Artureue 52 establezimientok, kopuru ondixa da, kontutan eukitza zenbat establezimiento dozen Mutrikun, eta baina nahi deuna da, udaletikan ere, eskerrak eman, parte hartu duten establezimientu hauei. Ezinbestekoa da, eta udaletikan ikusten deuna da, olako kanpainak martxan ipintzia eta mantenitzia. Neuko kanpaina hontan, Gabonetako kanpaina hontan, azkenian, oain, emangoreten datuen arabera, emaitzak positibotzat o ontzat eman dugu. Ze datu dakau, gaur egunean, esan bezala, Marijek esan duen bezala, balorazio zehatz ez dakau, baina hasiera baten, kanpaina ziginan 30.000 boletokin, honek aurrea junala beste 30.000 boleto sartu ginen, zozketan, guztira 100.000 boleto edo bono ipinidia martxan. Hortikan 180 banatuen dia, zehazki 37.254 boleto. Aurrek urtean baino, 21.254 boleto gexo banatu dia, kanpaina honetan. Kopuru hau kontutan eukitza, eta esan bezala, hasierako balorazio ekonomiko bat etxen, likero esan gutxienez, boletoanak eman dian einian, likero esan gutxienez, 732.000 euroko gaztu egin dela Mutrikuko merkatari eta ostalaritzan. Hau, esan bezala, datu oso ona da, oraindikan datu zehatzak falta dira, horren balorazioa urrengo egunetan egingo deu, baina, bai ikusten deuna da, gaztu handi baten dela, herriko merkatari eta ostalarietan, eta hori izan, udaletikan bultzatu nahi izana. Kanpaina hau arrakastatzua bilakatu bada, herrian erosi duten herritar guztiei esker izan da. Eskerrik asko, herritxarroi, Mutrikun erostiarren, eskerrik asko, merkatari eta ostalari guztioi, hau martxan ipintzia
laguntziarren, bai, eta esan bezala, guazen mutriko entxufatzea, guazen mutrikon entxufatzea. Hau, kanpaina honekin 2022-rako zakaun kanpainakin bukatuko reu, baina 2023 urteako ere, 2022an ipinireun kanpainak bezalakoak, 2023an ere martxan ipiniko reu. Hau dela eta berriz errepiketzeu, mutrikun entxufatu, erosin mutrikun. Eskerrik asko. Bueno, oso ondo, eskerrik asko, ez da mandako azalpenak, etorritzak, eta baina, oan zangoro, aiaturela momentua, zain gozena ere bai, ez da zer dela, sosketakin azteko. Lehengo, sosketatuko dan, sarixedo, eta bizikleti izango da, hausen beltzau, eta gero urdina. Zenbakiek ateatzen dianien, zenbakiek banatuta izan dien edo ez, bai estatuko da, hori ere bai, Eta ateratako zenbakiren bat espada banatu izan, beste zenbaki bat ateako da. Eta horrela, zenbaki irabazlea eta erreserba bat bermatu arte bizikleta bakoitzeko. Orduan, ateako deuz, 4 zenbaki. Bueno. Hau, interesantemente, apunta danok. Boleto irabazlearen jabeak, 15 lanegun izango ditu, boleto irabazlea, erosketa tiketakin batea, mutrikuko turismo buleguan aurkesteko, bihartik aurrea zitxa, otzaian zazpirarte. Otzaian zazpi izango zen azken eguna, hortxe dia 15 lanegunak. Tarte hortan agertuko ez balitz, zenbaki irabazlia erreserba duen pertsonak beste 15 lanegun izango ditu. Eta ez balitz bietako inor agertuko, marijentzako izango da, beste sosketa bat egingo litzateke udalean bertan, udaleko idazkarien aurrian. Eta, hemen ikuste zuen bezala ezautuko zuen honepa, honek, herriko gazte derronek, etorriak gaur, konbidatu bezala ez da amendoz formal, zain, atzore etorri zian da, gaur ere bai da, amendoz. Eta eurak ingo dio esaten dana mano inocente dozela esaten dezta ba, Unax, bai, eurak izango dia. Orduan, hemen doz, Unax Badiola, Eber Madera, Xabat López, Luar Oianguko gean, zenbakixekin, ez da ba? Venga. Eta gero, Aitorrek lagundute ingo dugu kontrastatu ia arten duen, venga. Orduan, Unax, dale, venga. Zazpi. Zazpi, ederki, ia. Xabat. 4. 4. Luar. 6, eta Garazik azkena, ia ber. 9. 9, ematen dugu, beti denekin deuela, oso ondo. A ber, Aitor, zezaten dezu, balekua. Orduan badakagu ja, lehengoko bizikletan zenbakiz aritua. 15 lan egun, akordatu. 67.400 eta 69. Ez da ba? Oso ondo. Ederki, gaztiok, bota goan ebezue. Barrura berriz. Bale, orduan, lehengo badakagu. Eta soskal izate, Orduan, a ber, orain lehen bizikletan ordezko zenbaki atarako dugu. Venga, Unax, dale, hartu. 6. 6, venga, oso ondo. Eber. Zoragarri guaz gaztiok, 4. 4. Xabat. 0. 0. Luar. 2. 2. Eta Garazi. 5. 5. A ber, egone, Aitorrek ezer, okei, oso ondo. Badakau, hau izango da, lehen bizikleta, hau da, bizikleta beltzan ordezkoa. Neukeringo eta mentxola xena apuntatu, beltzaren ordezkoa. Ondo esan dut, ezta? Bai? Bale, oso ondo. Barura, oso ondo. Eta orain, bigarren bizikleta, venga, eta azken zenbakixa, ondo zabizte, Zenzu, urdurizu zela bizkatu naz? Eskuko mina. Hori ere bareu, venga, dale. Venga, bigarrena. 5. 5. Eber. 7. 7. Xabat. 9. 9. Luar. 7. 7. Eta Garazik.
Zazpi. Zazpi, a ber, doan, Aitorre galtuko xeu, hau ez da izan, berriz orduan, hau ez da saldu. Horren airo esan, boleto hau ez da erarten, orduan, venga, beste aukera bat, venga. Ia, Zazpi. zazpi. Xabat, a ber, Bost. bost, oso ondo. Luar, Lau. lau. Eta, izan digu, ez da? Oso ondo, orduan, ja badakau ere bai, bigarren, eta bizikleta urdinan ordezkua dala. 75.500 eta 84, ez da ba? Bai. Ba, oso ondo, hemen ipinikorenik ordezkoa urdinana. Eta honekin amaitzen da sosketa edo saioa. Ez da ba, atzo eta gaur debilika saiatzen da. Lortu dugu, lagunok utzi nahi bezuela ja, listo. Orduan, errepikatuko berriz ere lau zenbakixak, nahi doanak apuntatu, bueno, ala. Inar? Ja. Listo?